Atzaldeon danoi, dakizuen moduan gaur estoiko plenua daukagu, punto bakarrarekin, komentu ginen moduan asteleheneko ohiko plenuan, bertan bera lagatako puntuan ikusitxako akatz tekniko hori zuzendu eta negoziazio maitxik pasata eta gaur bertan ikusitxako antolakuntza batzordetik pasa ondoren. Xabin, nahi bozu horrela, eskerrik asko. Bai, atzaldeon danoi. Azaron otazazpiko esoiko batzarrari hasiera emango dugu, gai zerrendan lehenengo puntuen udaleko lanpostun balorazioa, organigrama eta egitekoen deskribapen fitxak onartzea ongo litzateke. Hau, badakizute, prozesuen nola eman dan, administrazio eta langile antolamendue eguneratzeko, horri erantzute iso, indarren araudien arabera indala egiaztatu alizenda, dagokion txosten aurreti askukin, prozesun zier sindikatutako ordezkariekin, langileen ordezkariekin parte hartzekin da negoziazio kolektibo bidez prozedurak agintzen duen bezalako urratzak eman die baita ere, eta egiaztatu izan dira baita prozesuaren objetibotasuna, orekie edo zorroztasuna bertan egin diela, beti ere objetibotasuna balorazioak punto faktoreen bidez egin dien einean, eta espezializazioak, dedikazioak, erantzunkizunak, batera santasunak, nekagarritasunak, arriskuak ezagutzak, besteak beste, langilei, lanpostuei eragiten dien faktoreetan oinarrituta egin delako, ez? Bakizuten bezala, aurrekontu muga daude bestela, ezin dira lanpostuak igoerak estatuak daukan eskumenetik haratago egin, salbuespen badaude, lanpostun bereizitasunak eta singularidadio esaten zaionak, ezta. Hori dela eta espedientin daukezu dokumentazio guztia, nik uste baita ere batzordeko irizmenakin datorrela oinezoiko batzorde eindanakin, eta besterik gabe nolabait egingo genuke pixkat juridikoa emanda irizmen hori desglosauko genuke, oin boskatzeko dagoena, lehenik lanpostuen balorazioa onartzia, bigarrenik horretarako erabilitako organigrama eta lanpostuen deskribapen fitxak onartzia, hirugarrenik ordainsari espezifikoei dagokionean faktoren puntuaziotik eratorrikutakoak direla aintzat hartuta puntuaren balioa onartzea, 2014ko eraginekin izan da, eta urte horretako ordainsariei dagokienean 119,10 euro izanik, eta laugarrena interesdunei jakinaraztea eta erabakia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Bosketara iragango gea, ez dakit, azalpena lehenik eta gero nahi duzuen bezala. Igual azalpen txiki bat nondik etorrezan pixka balorazioen kontu hau eta Bergarako udalian azkenengoko balorazio orokorra 3 hamarkada baino gehiago 32 urtero die egin zala, urte dexente die, eta arrezkero udalaren funtzioak, zerbitzuak, antolaketa, 30 urtean asko aldatu da. Horrekin batera, lehen baloratzeko erabiltzen zen sistema be zaharkitzuta geratuta zauan, eta izan da balorazio orokorra erera, nik uste urte askoan mai gainean eduki dugun eskaera, eta azkenian asko kostata, baina ekartzen dugu udalbatzara onartua izan den proposamena bai. Esan, dedikazioen honekin, balorazio honekin lortzen duguna da, esan dute moduan antolaketa berrira egokitu, plazen balorazio hori, eta oreka bat emon, bai, estrukturan langile guztien arteko orekak berkokapen batzuk edo eitxia lortzen dau. Eta aldi berian dedikazioen afera erobe hor geneukan, eta dedikazioekin berraztertze bat, eta horren inguruan egon laizken arbitraridadeak ekiditeko erremintza bat be emoten dozku. Eta hori izan da denpora luze honetan, oso luze joan dan balorazioa izan da, baina denpora luze honetan lanaren ondoren daukagun aukera hori. Esan, eta Xabinak aipatu dau, negoziazio maixan eta tratau dugula, esan nahiko nuke,
gure helburua beti izan dela gure helburua eta komitearen abe bai, danon nahixa esan balorazio honek adostasunez bukatzia, ez da posible izan, adostasun batzuk lortu ditugu eta balorazio sistema onartu zen eta balorazioa bera puntuen banaketa eta guzti hori adostasunez zein da, baina emaitza ekonomikoan ez dugu adostasunik lortu bai. Pentsatzen dugu udalaren ikuspegitik pauso batzuk eman ditugula, adostasun hori lortzeko helburuarekin, baina marra gorri batzuk jarri beharra eduki dugu gure arduria dalako baliabideak, udalaren baliabideak zuhurtasunez eta arduraz erabiltzea. Eta marra gorri horretan, ez dugu eduki aukerarik adostasun hori lortzeko. Bai, pena bat izan da, baina bueno, hola izan da. Dana dela, danok baloratzen dugu oso ondo, bai komiteak eta bai guk, azkenian, horren beste urteren ondoren, azkenian balorazio berri batzuk eta balorazio orokor berri bat ekartzera gatozela. Eta jazta, ez da? Eta horraino. Bozkatu egingo dugu orduan. Alde, kontra, abstentzioa. Onartute orduan gehiengoz, behatzi aldeko bozka eta 5 abstentziorekin. Bueno, gai zerrendan hurrengo puntua erabat lotuta dago, orain tratatu dugun gaiarekin. Azkenean lanpostuen balorazioak erantzuten diolako, lanpostuen zerrendan gero aldatzeko eginkizunei, ez? Orduan hor ere espedientien dauzketxose dokumentuk, eta altzapenak nik uste bere horretan berdinak izango litazela. Orduan, hemen irizpena antolaketa batzordetik datorrena izango litzateke lehenengo 2008 urteko lanpostuen zerrendi onartzia, eta bigarrengo erabakiak gaun argitaratzia. Naiz eta eginbide ekintza bat den, eta eraginak onartzen denetik hartzen dituen lanpostuen zerrendan argitaratzia erantzuten dio publizitate ekintza bati. Bozkatuko dugu. Alde, kontra, abstentzioa, onartute gehiengoz, 9 aldeko bozka eta 5 abstentziorekin. Zalpenik edo, listo. Da honetan bukatutzat emongo ginuke ezoiko pleno hau. Mila esker.